Abisua jaso genuen lehendabiziko egunean ni hemen nintzen, Kristina hemen nintzen, eta justo tokatu zitzaidan mundu guztia hemendik ateratzearena, ate guztiak itxi, leihoak, eta bueno, etxera jutia, ez? Eta gero ja etxetik gertatu zen, izan zen, lehendabiziko egunetan ez genekiela zer eta nola egin, ez? Justo ari nintzen udaberriko erakusketa prestatzen, egun gutxi falta ziren inauguratzeko, eta orduan erakusketa bertan bera utzi beharra izan genuen. Momentu hortan Madriletik etorri behar ziren gainera artistak, eta urtebete atzeratzeko erabakia hartu genuen. Zer gertatzen zen, gero udarakoa zetorrela. Eta udarakoa lantzen hasi baino, zer egin, irekiko genuen, ez genuen irekiko, eta klaro, inork ez zekien zer egin bertzan momentu horretan, ez? Orduan erabaki bat hartu bertzan, eta erabaki nuen udako erakusketare bai bertan bera guztia. Orduan lantaldean hasi ginen, bilera virtualki egitarena, hasi ginen gure lanak berrantolatzen, eta orduan niretzako aukera bat izan zen lasai hartzeko, denbora bat hartzeko, pentsatzeko erakusketekin zer egin nahi dugun, eta aurrera pauso importante bat eman genuen, orduan erabaki zelako erakusketak digitalizatu egingo genituela, jendeak virtualki erakusketak bisitatu ahal izateko. Gauzak aldatu behar izan genituen, gauzak virtualak proposatu, bisita virtualak, jendeak etxean egiteko jarduerak bai antolatu, eta bueno, ordutik ja hemendik aurrera erakusketa guztiek izango dute bere bertsio digitala, ez? Odor lantzeko momentuan ere bai, eta inkluso artistei lanak proposatzerako momentuan, pentsatu arazi egin bertzaile gero virtualki ikusi behar direla, ez? Orduan artistak ere bai egokitu egin dira behar horietara, eta inkluso beraien etxetatik beraien buruak grabatu egin dituzte lanak egiten, elkarrizketak modu virtualean egiten baita ere, eta bueno, dinamika pixka bat aldatu da, baina jendea oso azkar ohitu da. Profesionalki positibo izan da, azkenean etorri behar ziren aldaketa horiek lehenago etorri dira. Mundu digitalian murbiltzarena oso gauza naturala zen, etortzekoa zen, eta honek aukera eman digu gauzak azkarrago egiteko, ez? Oraindik ikasten ari gara eta garapen mundu handi bat gelditzen zaigu aurretik. Ikusi dugu etorri dela ja betirako gelditzeko.